kaixo guztioi. Gure proiektua garaon paralizia duten eta mugurtasun gortasun arazo larra dituzten aurrentzat, orki robotizatu autonomo bat garatzea esan da. Bi ikastetxe hartu dugu parte proiektu honetan, batetik armeria eskola eta bestetik gombosko. Armeria eskola eta josoa ez eta nahiz eta gerrego moinatekea eta gomboskoetik batean proiektuaren tizten gura saldoko da, ondoren e, orokor esan ditugun, proiektua bera nola gauzatu den, zein enpresekin izan dugun lankidetza, lurturiko emaitzak eta transferentzia nola egin den eta azkenik armentarako informazioa. Espatea Gipuzkoa garun paralizia autonomentzako erakundea da, non ume hauen gizartaratzea eta autonomia bultzatzen dute. Armeria eskola eta espatea zentroa, mapan ikusten den bezala oso gertu daude, eta azkenengo urteetan kolarazio desberdinak esan ditugu. ditu. horokorre dago batetik alki autonomo bat diseinatzea eta ere ikitzea da, ROS eta adimen artifiziala unharri hartuta, eta bestetik robot autonomi ireki bat garatzea elektronikako sikloetan, zein eskilizetan erabri daitekera. Azpaterako hiru aurki modelo garatu dira, batetik aurki estandar bat erabilita robotean bertan txertatzea eta bertan joystick bat implementatzea, eta bestetik robota ingurune konkretu batean autonomiki mugitzeko bi diseinu. Bigarrenaren e, berezitasun bat da, berari asko auki bat e, imprimatu dela ume konkretu batentza. Aukaren diseinu guztiak solidworksen egin dira, eta hemen iruditan agertzen da bezala, ba, pieza desberdinez osatuta egon goletzatek. Berarezko aukia lortzeko, eredu bat hartu dugu oinarritzat, eta hori eredu hori hexagon markako irude laser eskaner bidez, eskaneatu da, udei puntu bat lortzeko, hortik ondoren solidoa sortzeko eta azkenik ero imprimatu ahal izateko. Alukiaren beste berezitasun bat da, ikusten den bezala mekanun erako urpilak dituela eta horrekin mugimendu anitza eh, lortzen du. Robotaren sentsore eh, zentsore bat, lidar zentsorea da, ikasunetan eslantek markako sentsore bat erabili dugu, non inguruneko ostopoak ditatatu alditugun, geruza bakar batean, hau da, bide. Hama metroko e, distantzia e, nortu halko genuke, eta iruron diru gai Bestetik, Luxonix markako e, sakontasun kamera bat e, erabili dugu, kolore kamera bat eta bi estero kamera dituela. Honen, beresetasun bat da, gaiuan bertan, saren orlan inferentza egin aldirela, eta ordena bidezko ikusmen gaitasuna daukara gizakia eta robotaren arteko interakzioa sortzeko, zit estudio markako mikrofono datera dugu, lau mikrofono dituela, eta alta bat konektatzeko aukela e, dugularik. Bestetik, BMIako sentxoreak konektatzeko mikrokontroladio bat erabili dugu, tensi modeloa, enzuzen. Hemen, e, motoreak zein motoren enkoderreak konektatuko dira, eta giroskopioa guzti hau mikrorosen e, ibiliko litzateke eta platform e, bidez e, igo dugu software guztia. Elementu guzti hauek konektatuta egon litzateke PCB baten, non PCB hau Altium Designerren egin delarik. Navegaziori dago kionez, ba, epatutako seintxore guztiak, zein, e, enkoderrak, seina e, giroskopioa, zein lidarra, zein e, kamerako informazioa navegazioko ez dakian sartuko genuke, kalkulu guztiak egingo lituzke, eta bueltan ba, robotari mugimenduak edukiko genituzke. Hauek, zein simulagailu baten gazebon edota e, robot fizikoan aplikatu daitezke. Hau da, gazebon edoto gure kasuan robot fizikoan. Bi kasuetan robota parametrizatu beharra ongo lizateke. Horretarako URF-a diseinatu behar da. Urrezean, robotaren elementu guztiak parametrazatzen dira, nola esango diren bisualki, zein ertzea edukiko duten eta bata bestearekin nola ongoritzateken konektatuta. Beraz, bi atal nagusi edukiko ditu gure robot fisikoak, batetik ordenagailua rosen egongo delarik eta navegazio ez dakar bertan egongo delarik, eta bestetik mikrokontrolagailua non be mailako sentsoria egongo diren konektatuta. Motor driverra, motoreak, koderrak, giroskopioa. Vale? Orduan, bi hon arteko interakzioarekin datu desberdinak lortuko ditugu, datu desberdinorak navegazio estakean sartuko ditugu eta bueltan robotaren mugimenduak lortuko ditugu. Beraz, navegazio estakean, e, sartu beharreko informazio alde batetik, e, TF izango litzatek ez an e, definiturikoak, mapa bat ere sartza daukagu, uneko zentxoren datuak, noran nahi dugun robota mugiaraztea, eta guzti honekin, bai planifikadore e, lokalak, zein globalak kalkuluak egin golituzke, eta bueltan edukiko genukena da e, robota nora mugitu beharko litzateke, CMD bitartez. Beraz, hemen irudian ikusten da, robota mapeatzen da biela, eta hemen ikusten dugun bezala, hemen go, beltza usango litzateke armairua detektatu dituela. Vale? Kolorez agertzen den guzti hau, e, lidar zentxoreak unian bertan detektatzen ari dena izango litzateke. Bestetik, beste helburu nagusientako bat, izan da, e, sakontasun zakontasun kamera erabilita, pertsonak edo jetua detektatzea, Eta honekin, ba, robota mugiaraztea. Kasu honetan, pertsonak jarraitzea e, izango litzateke helburu. Orduan, sakontasun kamera bitartez, ba, edukiko dugun informazioa izango da x, y, z eta horrekin gero bueltan e, robota mugiarazteko aukera izango du. Bestetik beste helburu bat izango litzateke robot eta gizakearen interakzioa horretarako eh erabili dugu e, zerbitzu hau e, cloud bidez edo laino bidez egin daiteke edota e, gailuan bertan. E, handiagoa izan ohi du e, cloudean dauden zerbitzuek, baina ba, kostua dela medio eta latentzia dela medio guk gailuan bertan aukeratu dugu. Hau da, offline izango litzateke, kode erikikoa, E, erabiltzeko aukera esango du eta hogei hizkuntza baina gaietan erabili daiteke. Horrekin, e, voice control edo nodo bat sortu dugu, non, e, ba, adibidez, atraz ditektatzen duguenean, ba, robota atzeratz mugituko. Bestetik, e, tiz speech zerbitzu bat aplikatu dugu, e erabilita, erabilita, koderekikoa, eta honekin, ba, robotak hitz egitea izango litzateke helburu. Eun hizkuntza baino gehiago onartzen ditu, euskara Askenik, e, beste helburutariko bat izan da e, begiaren e, norabidea detektatzea, hau da, estimation, beraz, hau e, aztertu dugu, baina urrengo urtean implementatzeko helburua e, dauka. Proiektuaren beste helburu bat, auto autonomo irekiba garatzea da, horretarako, merkatuan dagoen produktu hau, mikroroz, pibost, autoa aukeratu da eta bere replika bat egitea da helburua. Hemen duzu bere elementuen krokis bat eta horien artean aipagarriak dira Raspberry Pi bosta, bertan esekutatuko da Rosbia ingurunearen mapa egiteko beharrezkoa den sentsorea lidar MS berreun lidarra mikrorosa instalatua duen SP-8 amabian oinarritutako motor boharra, eta ikusmen artifiziala erabiltzeko beharrezkoa den kamera. Zoguar aldetik, eh, roz bia eta mikroroz, mikrorozen kombinazioa egingo da, eta konfigurazioa errazteko dokerra erabiliko da. Roz bia eta mikrorozen arteko komunikazioa, serie bidez edo wifi bidez egin daiteke wifi bidez egin daitekeenez, kanpoko PC batetik ere kontrolatu ahal izango dugu gure auto autonomoa. Programazioaren simulazioak egiteko eta bizualizatzeko arbiza erabili dezakegu. Aplikazioen artean, ingurunearen mapa egin dezakegu, eta behin mapa eginda, Bertan autonomoki mugitu daitezke, eh, ager daitezken ekinez eta eh, gu nahi dugun eremura autonomoki bidaliz gure autoa. Kamera erabiliz aplikazio kompleksuagoak ere egin ditzazke, adibidez, lerroa jarraitzea edo ingurunean ager daitezken QR kodeak irakurri eta bertako informazioa erabiltzea. Kameraren bidez koloreak ere bereiz ditzake, baita zeinuak ere. Eta hauen bidez ere kontrola dezakegu gure autoa. Torkizunera begira, autoaren erreplika ezberdinak egin eta eh, floten kontrola lantzea da helburu. Enpresa kolaborazioari dagokionez eskerrak eman ortopedia bidari enpresari aurkiaren diseinua lagun baitigute, Unibertsiarre Juan Carloseko robotika zaiari proseko aurkularitza eta abalazioa egin eta diseinu elektronikoan pelauku eta IDK enpresei. Hau erlirateke proiektuaren emaitzak eta ondorioak. Guretzako, proiektu inklusi honetan parte hartza oso aberazgarria izan da, umen autonomia eta bizikalitatea hobetzeko asmoz, Proiektu oso irizgarria da, hau da, robotikako edozein arlotan erreplika daitekin diseinua da, Bestetik, ROS sistema banatu da denean oso eskalagarria da. Garatutako robotak kostu batxuan fabrikatu daiteke. Eta azkenik kode irekia lan egiteak okera asko eskaintzen dituela ipatzea. Naiz eta bere komplizitasuna handiago esan. Transferentzia talean, Teknopolisen agartzeko aukera esan genuen proiektuaren ondinorakoak azaltzeko, Eta bestetik, landutako guztia, GitHubian eta Google Sitesen nagoa zintzilikatua. Hamaitzeko edo zalantza esan eskero, hau egizango lirateke gure harremanetarako kontaktua. cargas